26. orrialdeko bigarren ariketa honetan, eskatzen digute idazteko tarteeran eta adierazteko gogoratu adieraztea esaten danean, grafikoki adieraztea esan nahi dabe, hemen agertzen diren multzoak. Gogoratu geuk, multzoeran idazten dugunean, idazten dugula zenbaki erreala direla. Hola, non. Orduan, nire gomendio da beti grafikotik pasatzea. Haren kasua. Idazten duguz 3 eta 5 zenbakiak eta xak bete behar dut tarteko guztiak daudela. Handiago edo bardin 3 denez, bardin agertzen denez hemen baltza, eta 5 txikinago bakarrik denez, holanik idatzi. Toren ja, tarteeran, izango zen puntu baltza kortxete, eta puntu zuria, parentesia. Beren kasua. Xak bete behar dut dela, irakurri, 0 baina handiagoa edo bardin. Beraz, 0 hemen, handiagoak edo bardin, dira, bardin eta handiagoak. Eta orduan, 0-tik plus infinitora. Normalean, hemen, ikurra hau erabiltzen denez, sarri pentsatzen duzue, fijatu barik, hemen gokoak direla. Kontuzuneaz, irakurri ondo, ikurrak dauden moduan. C. Eta gero de hemen. C. -3 batera, -3 eta bat ez dira sartzen, bardin ez darako agertzen, beraz, -3 parentesia eta bat parentesia. Hemen, bardin ez denez agertzen, orduan, puntu zuria. Eta azkena, xak dira 8 baino txikinagoak. 8 hemen eta txikinagoak hauek. 8 ez denez sartzen, ez dagoelako bardin agertzen hemen, orduan, ederra 8, puntu zuria ipini dugu. Eta orduan, tarteeran zer da? Bertotik minus infinidotik 8 eta parentesia hemen.